Kaixo. Zeizo, Mitxia. Aldu, zelan bazkabil. Bai, zaila nahi zu bazkaldu? Bai. Nun, maizan o nun? Lurrian. Lurian, bai. Bueno, nun daukazu mantalak eta... Salan. Bai. Badakizu zelago gaur? Zer. Zea rosa. Txebukanak. Ze gustatzen batzu, txebukanar o txebu jen? Bixak. Bizak, bai. Bueno, gaur dago txebukanar. Vale. Venga, xeni. Eta txokon txekarriko du, bai? Zua jarri horko aldia. Zen badaude karri ditut. Kaixo, Eli. Kaixo. Eli, mamaduri eskatu diogunean bere burua aurkeztea. Berak esaten du, Senegaldarra dela, eta parte bat daukala euskalduna. Zuk ere horrela ikusten duzu? Bai, nik uste du urte pila badoia hemen ja, bain bat, hemen goitxura ero barneratu ditu, baina aldi berian, sustraiak Senegalen da ere ez, eta hori ezin da moztu, eta hori da mamadu, gaur egun mamadu ez. Nola ezagutu zineten? Kasualitatez, ni bolofera nola interesa neukan, kointzitzen eman askotan autobusian lanetik bueltan hainbat senegaldarrekin, eta hainbat agur eta ikasen nitsuan, eta mamaduak izan ez nahi ezagutzen, baina ja 3 urte bergaran bizizala, eta hola agurtu neban pentsatzen beste ezagun bazala, eta hola kasualitatez ezagutu ginen. Eta hortik, mamadu ezagutu, familia bat sortu, eta Senegalekin lotura zuzena duen elkartea ere bai. Dank. Danka, bai. Pixkanaka. Eta zein da elkartearen helburua? Alde batetik helburua zan, beraien herrietan garapenerako lankietza proiektuak martxan jartzea, eta beste alde batetik, hemen Euskaldun eta Senegaldarren arteko elkarre ezagutza hori handitzen joatia. Bere ohituren parte asko zure egin dituzu? Eurre igual tontokeri bada, ez? Baina ni bizin nintzen auzuan, ez dakit, berakin bizi aurretik, igual 2 urte 0, ez? Eta, bizilagunei agurtzen dutzen, agur, baina listo, ez? Eta mamaduntzat hori oso deigarri xasan, ez? Bizilagunak zainduen biadia, eta agurtu, eta beste, eta orduan hor, gure seme alabak, amama eta itita pila badauzke, ez? Horreko ditu amama Kontxita, ez dagoela gure artean, amama Begoña. Orduan hori transmitu duzko ez, importantea da bizilaguna familia bezala sentitzia, ez? Eta hori igual lehen ez neukan hain presentez. Eta gero elkartasuna, beran familia laguntzeko asmoz etorri zen hona, ez? Eta mamadun familiak beran babes ekonomikoa bai dauke, ez? Orduan hori zagite jat oso ez dakizela den euskaraz hitza, ez, admirablia, ez, hemen dago, baina ez ditu atzekoak ahaztu, ez. Apai, ja, inda, ja. Bai. Gozetuta? Bai. Oso ondo. Honegin. Honegin. Zelamin, egandian orduan partidua daukazu? Uste bai. Bai. Bezala antolatzen gazen. Bilbora junbio zero, baita. Nunda partidua, ba? Eskoitxin, uste. Eskoitxin? Bueno. Narrezak jamu. Narrezak jamu. Euskal kulturara hurbiltzeak suposatu du, zure kultura senegaldarrari uko egin behar izatea? Esatea, hau aparkatu behar izan dut. Por ejemplo, musulmana naiz, eta, nire hori parte nire kultura da, ez? Eta hemen, bergara bai asko sentitzen dugu hori, porque hemen bergara dago gure meskitak hemen, eta, ostirala, bai, hango bezala, ez? Jantzin ere Europa tradizionalak, eta mesketara jun. Eta, Ramadan bai, nire partia da, eta hemen bai, ia bete Ramadan bai, normal egin dugu, eta
Eta ez dago arazorik. Euskal Herria ere ikusten duzu harrera herri bat? Bai, Zabalik ikusten gaituzu, bai, bai? bai. Zertan ikusten duzu hori? Ba, nik, bergararak eta kanpora be bai, beti sentitzen dut nire herrian nago. Familia dauka, hemen. Semi-alaba dauka hemen, nire emazia hemengoa da. Eta, egunero, hori ez, egunero noia sentitzen, daukat parte bat hartzen hemen Euskal Herria. Zuri, Eli, tokatu zaizu aurreritziei aurre egin behar izatea? Bai, niri adibidez, umiekin bakarrik ikusten boste, galdetzen dozte autauta daren, onundik karritxakoa dian, ero mamadukin egon da bebai hori, baina ze ondo non ikasi oso euskera? Etxian, galdetzen dira bizkatxo bat. Ze ikusi duzu, antzeman duzu, zure seme-alabek beraien burua deskartatu dutela arrazializatuak izateagatik, ez dakit zer egiteko? Adibidez gogoan daukat iragarki bat grabatzeko dituzotzen, eta bertara aldu ginenean, nire seme-alaba laminta joan hasian ume arrazilizatu bakarrak, ez? Orduan, zupeitu. Seguramente konturatu zian, ordezkaritza guztia txurixa zala, eta ostra, igual gero horri be kritika bat egon aldan, ez? Bilauko ditugu beste bi arrazilizatu, eta euskaraz baldin badakito beto, pixkat, ez dakit nik dan biharretik, ero pixkat tokenismo zaizela etzen den, ez? En plan, como kupua indot, eta ja, librau nahiz, ez? Horan ikusten dut importantia dela, tristia be bai, ez? Baina gure seme-alaba prestatzea, gizarte arrazista honetan bizitzera, ez? Eta nola egiten da lanketa hori? Edozein gauza, edozein gertakari, beraiekin partekatzen eta beraiekin berba egiten, eta gero beste alde batetik importantia da indartzea beraien identitate hori, ez? Orduan, kontziente izan da bai eskolan, gizartian, narratiba guztiak edo adibidez Afrikarekiko, beti paternalismo, ero pobrezia, ero pena, ero laguntzatik bideratzen dela jakinda, ez? Suerte aukidu berak bezan egalera joateko aukera aukide bela, oran ere ikuspegizea bezabaldu da, ez? Eta badakizi ze dagoen, zea beratza dan Senegal, ez? Ze gizartea beratza dan, ze balore daren, eta hori dauke barruan be bai, ez? Eta gero referente guztiak, telebista jartzen badabe, edozein telesail umiei dagokizuna, edozein liburu, euskal liburua baldin bada, euskal sortzaien liburua baldin bada, ez? Protagonista guztia txurixa dira, ez? Orduan guk horbe dauku beste lan bat, ez? Ordezkaritza, gure kasuan beltza, ez? Eskaintzia, ez? Hor gertatzen dira mugak, hausku lagunak eta ja manera bezaroan eta hori identitate aldetik eta zailtasunekin, inkluso ikasketak aukeratzeko orduan mugekin, eren buruakin, ez? Inoiz zot ikusi maixu beltzik, beste, orduan nizela izango nahiz ez muga horrekin.